Urtebetetzetan, itzalaldietan, afari romantikoetan, orduan ateratzen ditugu kandelak kajoietatik. Baina egungo erabilera noizbenkakoa izan arren, kandelek hainbat erabilera izan dituzte iraganean. Besteak beste, erlojuarena. Lehenengo erreferentzia Kristo ondorengo 520. urtean izan zen. Jou Jangu astronomo txinatarrak 6 kandeletan oinarritutako sistema bat asmatu zuenean. Kandela bakoitzak marka batzuk zituen, eta zurezko kutxetan gordeta 4 orduko tarteak neurtzeko balio zuten. Urteak aurrera egin ahala, denbora neurtzeko ez ezik, kandela iratzargailuan ere bilakatu zen. Kontuan edukita kandelaren urtzeko epeak, erabiltzaileek hiltzeak jartzen zituzten kandeletan, eta kandela metalezko euskarri batean kokatzen zuten. Hiltzea erortzen zenean, zarata egiteko eta esnatzeko. Hori bai, alarma atzeratzeko aukera zegoen orduan. Erlojugintzak aurrera pauso handiak eman zituen fisikari esker, erloju mekanikoak sortu ziren pendulo mugimenduan oinarrituta, eta alarmen gaia ere findu zen. Besteak beste, bolbora eta ametsak erabiltzen zituzten eztanda sortutako zaratarekin esnatzeko. Antzinako metodoa probatu nahi baduzu, erosi itzazu kandelak eta hiltzeak. Metodoak ez badizu balio, beti izango dituzu kajoian hurrengo urtebetetzerako.